Gida honetan, ikusiko dugu nola lotu gure ikastetxeko odeia, nesklauda, eta gure ikasgela, Moodle-a. Gure helburu izangoa, bata bestarekin lotuz, gure helburu izangoa pixkat, ikastetxeko gure apuntek, gure ezagutza, nesklauden odeian daukaguna, errexago konpartitzea gure ikaslekin. Orduan, alde batetik hemen dakeu ikusten zuen bezala, pestaina irikita nesklaudekoa, odeiekoa, nik nire kasu honetan bi ziklo dauzkete esleituta, eta pasako naiz goi mailako sareakoa, informatikakoa, klikatuko dut, eta hemen denok ikasgai guztietan badakizue ziklo guztietan dazkula lau atal hauek. Orduan, atala, 01 atal honetan daude moduloko eta erronkeko baliabideak. Sartuko naiz bertan, eta hemen dauzkezue asignatura guztik jarrita, eta nik hartuko den adibide izangoa segurtasunekoa. Segurtasun asignatura hartukoet, ni bertako irakaslea naizelako, eta hemen badauzket sailkatuta hainbat karpetatan edukik, ikasgai hontakok. Kasu honetan interesatzen zaizkiu apuntek. Orduan, hemen dauzket ikasgai hortako, nik sortutako edo aurkezpena, PowerPointak, ODPek, berdinak, kalkulorrik, dokumentuk, eta bar. Orduan, jo naiz hemen gure nire ikasgai hontako apunten txokoa, nesklaud bidez. Oain goazen ikasgelara, Moodle-era. Beste ingot, nire zikloa pasako naiz, sareko informatika sistemen administrazioa, klikatuko bertan, eta lehen aipatu bezala, pasako naiz ikasgai, horta, segurtasuneko ikasgaia. Orduan, alde batetik dauket, nesklauden apuntetakoa, ikasgai hontako apuntek, eta hemen dauket gure ikasgela Moodle-a. Adibidez bezala jarriko izuet, lehenengo gaien hemen dakau jarrita, lehenengo gai irikitze bali madeu, dako adibide bat, hemen dako dokumentua, segurtasun politikaren definizioa, baina badaude adibide bat jarrita gure ikastetxeko informazioaren segurtasun politika izenekoa. Ikusiko zuek klikatuta, agertuko zaitela, hau da, esteka horrek, eramaten haula, nesklaudeko leku batea, dokumentu batea. Eta zein da dokumentu hau? Lehen ikusi den nesklauden, hemen, odeian, badau dokumentu bat, informazioaren segurtasun politika izenekoa, eta berdine da. Nik hemen, edozin aldaketa ingo banuke nesklauden, ikaskuntza horren barrun, nire asignaturan aldaketa bat ingo banuke, zuzenen aldaketa isladatuko litzeke Moodle-en baita ere. Horrela, ez dauket ibili beharrik, adibidez Moodle-en PDF bat iotze balimat, eta aldaketa bat baldin baduke PDF horrek, dokumentu horrek, berze kendu behar dut, berze beste dokumentu bat igo, eta, lan pixkat bada. Horrekin interesgarri da, nesklaudeko dokumentu bat lotzea, odeiako dokumentu bat lotzea Moodle-a, gure ikasgelara. Hola, nesklauden odeian indako aldaketak zuzenen isladatuko je Moodle-en, ez dauket Moodle-en editatzen nahitu beharrik, kasu honetan. Orduan, galdera da, pasako naiz berzi ikastaroa, nola egin hau. Oso horreixa. Lehengo egora pasako naiz, eta esan ez duen bezala, fitxero hau da, konpartitu nahi detena, ez da, partekatu nahi detena nire ikaslekin. Ez irakaslekin, ikaslekin. Ikaslekin edo beste ozin personakin. Orduan hemen dako zen ikon hontan, honek partekatu igula gurik, ikon hontan emate bali bat, klikatze bali bat, hemen dauket partekatu esteka izeneko aukera bat, nila partekatuta dauketelako etxe eta saltzen plus ikur bat, bestela salduko zaizu helen aldiz, plus izeneko ikur bat. Hemen gorako ikur hau, partekatzeko hau ez erabili Moodle-a partekatzeko. Hau da guk irakasleon arten, hemen agazkeun non arten, gauzek partekatzeko. Hau erabili, beko hau. Partekatu esteka izeneko botoi hau. Nahi izan ezkeoz, baimentzet editatzea, baimentzet eskutatze deskargatzea, ikusi dezu hainbat aukera matizkitela. Nik hemen ez dut baimenduko editatzea, bakarri nahi dut ikustea, ikaslek ikustea, eta orduan zuzenen, hemen dakuze beste aukera bat aldatu izena estekari, nik eman diot segurtasun politika izeneko esteka, hemen goran azaltzean URL-a pixkat txukunago izateko, amigaula izateko. Baina, oaingoz
ne bali mazoi utzi, daun bezala, eta inporta zaiguna da hemengo esteka hau hartzea. Hau hartze bali mat, klikatze bali mat, honek kopiatu ditet esteka fitxero horrena, fitxategi horrena, artxibo horrena, jun Moodlea, bai, edizioa aktibatu, eta edizioa aktibatutakon, bai, nik posible dut, hemen ikusiko zuen, hau editatze bali mat, hemen dauket jarrita esteka odeiekoa, bai, eta hemen, tituloa ikasle jakiteko zertaz aigean, eta hauxe da dena, bai. Ze motatako objektu da, bai, nik hemen igone bali mat, hemen dakuzue gehitu baliabidea, da URL-a, bai, ez da fitxategi bat igotzea, ez da fitxategi bat PDF bat gore igotzea Moodlea, baizik eta nik itetena da URL bat igo, hau imaginatu berri edala, orduan jarriko nuke hemen lehen aipatutakoa, eta hemen jarriko nuke nahi deten testue, eta gordeko nuke eta kitxu. Bai, orduan, honek iteguna da alde batetiken erresteigu edizio lanak, nahikoa dugu ikaskuntzatik editatzea, eta aldatuko zaie zuzenen ikaslei Moodleen, bai, eta gero bestalde gure apunte guztiak izango iteu ikastetxeen, guk sortutako apuntek izango iteu ikastetxeen gure odeian, bale? Así que animo, eta pixkat gure Moodleko ikastarok ea gure Nextcloudeko fitxeroekin estekatzeiten lotze duen.